Eusko ikaskuntza, jakitez. Kultur arloa hemen Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntzarekin batera, konpainia honean beraz. Kultur arloan Castillo Suarez, nobio bat amarentzat eta musurik nahi. Bi lan desberdin dira, plazara ateratakoa bat, bestea berriz ateratzekotan dagoena. Orain urtebete inguru mintzatu ginen Castillo Suarezekin. Orduan Ebelina Mandarina izeneko lana salitu ziroten, Zarauzko udalak antolaturiko Lizardi sarian. Gerora lan hori argitara eman da, eta batera eta bestera dabil, eskoletan eta irakurgai. Umendako literatura eta hildo honetatik jarraitzen du Castillo Suarez idazle Altsasuarrak. Aste gutxi dira plazaratu duenetik nobio bat amarentzat izeneko lana. Hemendik abiatuko gara. Hau zer da, galdera bat, proposamen bat akaso? Ez galdera, ez proposamena. Bai ez tapen bada, nobio bat nire amarentzat. Horretaz ari zinen, ez? Jakina. Hori da 8-10 urte bitarteko entzako liburu bat, Jagobaren historia kontatzen du. Jagoba bizi da bere amarekin bakarrik, botika batean, eta aspertoa dago beti amarekin egotea, zekaro. Bizi dira botika gainean, ez? Orduan beti dago amarekin. Ta orduan bere helburua da nobio bat bilatzea bere amari baia pakean uzten duen. Tarteka behintzat. Eta horrela gehiago ateratzen, eta aukera ezberdinak ditu, inguruan dituen personak dira, bai gerilekuko soroslea, edo bere lagun baten aita, edo botikak arraiatzen dituen persona, hola, aukera horiek dira. Eta azkenean ikusita ze arrakasta duen, iragarki bat jartzen du interneten, ez? Bere amari nobioa bilatzeko iragarkia jartzen du interneten. Ez dugu gehiago esan behar? Ez, hori da, hor jazten da kontuan azpilatzen. Iragarkiarekin. Eta zer da, divertimentu hutsa edo halako interes zesanen dugu, pedagogikoa? Bat ere, ez du ez bigarren mezurik, ez helburu pedagogikorik, ez ezer. Eta ez da, bakarren batek aldetzen zian, zer da, eta familia tradizionala aldarrikatzeko ipuin bat, ez, aur guztiek aita eta ama izan behar dituztela, eta keba, ez da hori, divertimentu hutsa da. Ez, zauna direlako, ez, eta hain zuzen, neska mutilen formaziorako asmorretan eta gizarte honetan ematen ari diren nobedade eta berrikuntza, eta ez da, beraz, Ze bestela, igual nobia bat bilatuko nioke, nobioa bilatu ordez. Hausten asizkero? Claro, hori da, orduan ez, divertimento hutsa da, ez dago bigarren adierarik ez ezer. Orduan galdetu behar dizudana da, zer aurrendako, gumendako literatura egiteko asmoretan da, gogoratu Ebelina Mandarinaren ere hortxe dagoela, ez dakit aurretik hor divulgazio eta bestelako lanak eta, baina zer da, gauza berri bat zuregan gumendako idaztea? Bai. Kontua da, horrek aukera ematen dizula, fantasia lantzeko eta asmatzeko personaiak eta oso eskerronekoa da aurrentzako idaztea. Ze oso sinzeroak dira eta gustatzen baldin bazaie nabaritzen zaie, baino ez pasaie gustatzen ez dute gezurrik esaten eta horrek aukera emate dizu gero ikastetxetara joateko eta oso eskerronekoa da gia zen. Eta gero marrazkilariekin lan egitea berdin, ez? Orduan zer esanen dugu, literatura hau aurrendako egina, aukera bat, ez da zer esanen dugu, subgenero horik ez, baizik propio haiendako eta egokituta dauden testu, historiak, situazioak asmatzea. Hori da, badira idazle batzuk bigarren mailakotzat hartzen dutena aur literatura, eta nabari da ez ditela legin handirik egiten edo ez dakit nola esan, ez?
egiten dituztela horrendako liburuak, baino egiazki helduendako egin nahiko lituzkete, tontoak balira bezala aurrak, ez? Eta nik uste helduentzat idaztea bezain zaila dela aurrentzat idaztea. Testuak eta mezuak, eta, bueno, gero testuen kantidadea zenbatekoa den, hori ere, ez dakit nola egin diteken zein den dosis egokia, eta gero hori nasi edo kombinatu irudiekin, oski? Zizut ongi ulertu galdera. Bai, idatzitako testuak zenbateko iraupena, zenbateko zama behar duen, irudiekin alderatuz. Hori ja editoreek erabakitzen dute, Zuk testu bat bidaltzen duzunean argitaletxe batera, editorek erabakitzen dute zein adin tarterako den. Eta horren arabera marrazki kopurua erabakitzen dute. Eta batzutan idazleak aukera du ilustratzailea aukeratzeko, beste batzutan ez. Ja. Eta kasu zehatz honetan, nobilo bat amarentzat horretakoetan, nola dago? Pues ilustratzailea da komiki munduko mutil bat, esperientziarik ez zuen aurrendako liburuak egiten. Eta beretzat esperientzia berria zen. Ja, eta nola dago, protagonismoa zeinek du? Testuak, irudiak? Aurkezpen aurrendako liburuak aurkezten direnean biak egoten dira, idazlea eta ilustratzailea. Orduan ikuste maila berean daudela, Argitaletxeen burutan bai. Ja, baina gero liburu hartutakoan, umeak zer irudien bitarte zein dezake jarraipena? Ez. Hor albunak dira, nolait, albunetan osagarriak dira hitza eta irudia. Baina bestela normalean gailentzen da hitza. Albunetan izan ezik. Beraz hori eta beraz testuak, ipuinagor, Elkar etxeak editatu duena, eta dagoeneko plazan dagoena, ez dakit honek ere, hezkuntza zirkuitoetan sartzerik izanen ote dut. Nik uste zailagoa daukala, ez daukalako hori, zera helburu pedagogikorik. Nik uste hau dela oporretan irakurtzeko liburu bat edo, bai. Nobilo bat amarentzat, Castillo Suarezen lana, duela 2 aste aurkeztua eta plazaratua, Elkar argitaletxeak. Baina orain, urrena, hemendik gutxira beste lan bat aurkeztuko da. Musurik nahi izenekoa. Noiz izanen da hau? Maiatzaren 13an. Maiatzaren 13an eta Altsasun egin behar duzu, Bai. Kasu honetan nor da editore, hori da igual. Mezulari, hori da Gero Mensajero argitaletxe klasiko bat euskal literaturan, garai batean Jesusen Lagundiari lotua, egontzena, 100 urte bete dituen argitaletxe bada, eta horrekin aterako dugu. Bueno, eta kasu honetan galdera da, izenburuan agertzen zeguna, musurik nahi, hori da. Hori da, hau da Karine eta Adolforen historia. Karine, bere izenak dion bezala, oso kariñosa da eta oso musuak ematen basatzen dueguna, eta Adolfo berriz, bestelakoa da. Argentinatik etorri berria da, eta azerre dago, ez zuelako etorri nahi gurera, eta, oso personaje ezberdinak dira Karine eta Adolfo. Bai. Eta hau albuna da. Orduan hauetan marrazkiek garrantzi berezia dute. Eta nor da, marrazkigilea? Eider Eibar, Bilboko neska bat. Ja, esperientzia zabal xamarra daukana, irudiak egiten. Eta zer da hemen, musurik nahi, hemen entenditu beharko dugu, zera, musu eta besarkada eta zirri... Eta estutuak eta kilikiliak eta denetik bada. Eta zirria, denetarik ez, igual muga bat izanen horrek. Musuek ez duten bugarik. Pare bat musu, pare bat pot, musu eta besarkadak. Gehiago. Saldo bat daude, bai. Bai, Bai. Bueno, orduan, hau irudi gehiagorekin. Ta hemen bai beste kuriosidade bat argitu nahiko genukena. Hau, testua zuk euskera zein duzu? Bai, eta Jose Mari Zestorainek erdaraz. Baina, orduan, zer dago, bietara liburu berean? Ez, bi liburu dira. Berdinak, baina hori, bi edizio desberdin. Eta, hortaz, erderatu duena? Jose Mari izan da. Jose Mari Zestorain. Bai, Nafarroako gobernuko itzultzailea. Ja.
Baina, bueno, Nafarroko gobernuaren agindupean eskaso honetan bere albiziora, bai. Bai. Eta, bueno, zerbait gehiago esaiguzu, oraindik hau plazaratu gabea dagoenez, eta ze berri dakar, edo aurrekoaren hildo bere txutik, edo zer? Bueno, horre normalean, ez dakit, ez dago ongi ikusia kariño osoa izatea, eta muxoak ematea, eta estutuak, eta barrez, eta arduan, bizkat, oso neska berezi alde horretatik. Marrazkiak pena da irrati bidez ezin direla ikusi, baino kariñeri burutik hola bihotzak ateratzen zaizkio, kaskagorria da eta laino baten modukoa dauka, ez? Bihotzez beteta. Eta Adolfo beti dago haserre eta beti euria ari du Adolfo gainean. Bueno, Castillo hemen gertatzen dena da, irudirik ez ikusteak ere bentaja baduela, norberak irudika dezakela nahi duen bezala bihotz hori. Hori da, bueno. Bai, baitu bere gauza honak ere, irratiak. Bai. Bueno, hortaz, muixurik nahi, gaztelera sartu duen tituloa, Kires un beso, bai. Mezulari argitaletxeak, eta hau aurkezteko ekitaldia zer etxe ondoan prestatu duzu. Hori da, Bilbokoa denez argitaletxea, erabaki dugu Bilbon aurkeztu ordez altxasun egitea, eta ordan, Karin eta Adolfo protagonistak bi direnez, laguntzaile bat izango dut, eta Asier Serrano izango da. Asier Serrano? Idazlea, bio batera aurkeztuko dugu liburua, zeka bi ahots direnez, bi lagun behar dira. Baina Asier Serrano, liburu honen egile gisa ez du, bakarrik aurkezteko. Bakarrik aurkezteko. Bueno, orduan Castillo, musurik nahi, nobilo bat amarentzat, aurretik, eta buelta batzuk ematen aidena, belina mandarina, eta zer, genero honetan, umendako genero honetan, aurkitu duzu, zure tokia edo gauza iragankor bada, beste arlotan ere aitzeko asmotan, edo nola zabiltza? Hombre, gero zutabe kentzen diate denbora dexente, argian eta berrian idazteak horrek denbora dexente kentzen dit. Orduan, ez dakit, aur literatorakin gertatzen dena da enkargu bidez funtzionatzen duela handi batean. Orduan, nik sortea izan dut alde horretatik, eta bi argitaletxe horiek bai elkarreketan bezularik eskaini egin diate argitaratzea. Orduan, privilegiatua bana izalde horretatik. Orduan, ez diazu, antzun ez du galdera ez dut ongi formulatu, jarraitzeko asmoa baduzu, aurrentzako lanen hildo honetan? Ez dizut erantzun, eskaeraren arabera, ikusiko dut, ez dakit. Azkeneko bi hauek eskatuta egin ditut, orduan horregatik erantzun dizut hori. Baina hurrena zer etorriteken, olerki edo bestelako, ez da esaten. Momentuz ez, souvenirrekin plantatu nintzen eta ez. Castillo Suárez, idazle altsasuarra, musurik nahi izenekoa datorren astean aurkeztuko da. Castillo Suárezen, sorterrian altsasun. Nobio bata amarentzat aldiz dagoeneko plazan dagoen liburua. Hemen mintzatu gara, Castillo Suárezekin, kulturarloan, Euskal Herri irratian, Eusko ikaskuntzarekin batera, konpaini honean eta harmonian egindako saio honetan. Eusko ikaskuntza, jakitez.